Baloiaren atzetik doaz hogeita bi Jokaldi bikainak da hamaika opari Futbolaren munduan kontu zarugari Ez gara jardezagun bertain jokalari Zoropila, zoropila Ostiko talokazpilaz Arratsaldeon ikusentzuleok, arratsaldeon Josemari, beste behin aste bete gehiago pasa da. Oso azkar pasatzen dira hemen asteak, egunak, dagoeneko bosgarren saioa. Gaurkoa astelen batean grabatzen ari gara, gainera ordu txikitan, ia gaueko 10ak, Oviedo eta Osasunaren partida jokatzen ari den bitartean. Josemari, Gabon, zer moduz? Gabon, Josu, dena ondo hemen astelena, esan dezun bezala asteak pasara, bai, duela bi egun abuztuan, ondartzan lasai-lasai, eta konturatu orduko azaroa, bai. Eta hala da, ez dakigu noiz igoko dugun podcasta, egun batera bila, baina bai, astelen gauez grabatzeari gara, ez diogu gezurrik esango, entzulego, bali, guk egun batean grabatu, baina igo agian horrengoan, beraz gu horren, erpegi emanez, gutxi gora bera. Bai, eta gaur gainera, azaroak 3, hemen hasi naiz begiratzen ze gertatu zen gaurko egunarekin edota nor jaio zen, eta bi gipuzkoar entrenatzaile jaio ziren azaroaren 3, beraz gaur raien urtebetetzea da, bi entrenatzaile puska, Ez dakit, Bai, bakizu nor diren, nor izan daitekeen, bat Bi Tolosan entrenatzaile jaioa, puska esaten dut, Tolosan, bat Tolosan eta bestea Hondarribin. ara, darrerako azeria, Unai Emeri agian, Hori da, bat Unai Emeri da, 1971 urtekoa, Tolosarra, eta Tolosarra Realean Tolosarra, ez ibilitakoa. dakit, Realean ibilitakoa, bere... Xabi Alonso edo aita, Perikoa akaso, Ez. Askoz ere entrenatzaile hobea. izandakoak, Guardiolarekin lanean ibilitakoa, Periko, artista bat, Periko eta Xabi Alonso baina hobea. askoz hobea. Hmm. Tolosarra, Bigarren mailan egon zen Realarekin. Bigarren mailan Realarekin, oso jokozka harrapatu nauzu, Sadik Umar bezala bere partido berenetan. Guardiolarekin Cityn ibili izan da, bigarren entrenatzaile bezala. Hombre, entrenatza baino filosofoa batzuen ustez. Juan Malillo. Hori da, bai, Juan Malillo. Amaika lekutan ibilitako jokalaria, Eta uste nuen, bien artean urte gehiagoren aldea bazegoela, esan dizutez, Unai Emeri 1971koa dela. Juan Malillo aldiz, 75 urtekoa, beraz haien artean 6 urteko aldea besterik ez dago. Nik Juan Malillo, entrenatzaile veteranotzat neukan, eta uste nuen zartxeagoa izango zela, eta Unai Emeri gazteagoa, baina bai, 6 urteko aldea Bai. haien artean. Gertu jartzen nuen nik Juan Malillo egun urtetik, 70 baino, baina bueno. Hortxe, bi entrenatzaile handi gaurko egunarekin, jaioak. Gaur egun ez dakit nun dagoen Juan Malillo, ez dakit zu badakizun, badakit lehen urte Manchester City utzi zuela, baina Egia esan ez dakit, hori Manchester Cityko esperientzia aipatu dudanean, pentsatzen hasi naiz, baina nuke jakingo gaur egun non dabilen, baina faltan botatzen dugula hori badakigu. bai, Guardiolak estima handia zion, egia da, baina hemen Donostia aldea mintzat ez zaio ere bereziki ongi gogoratzen, Realean ez zuen bereziki lan hona egin, oso gauza xelebrak egiten zuen, jakingo zuen futbolaz, baina hemen ez zuen mintzat helburua lortu, bigarren mailan zegoela Reala, eta ez zuen lortu, lehenengo mailari egotzea taldea. Eta orain, transfer marketen begiratzen nahi zela, talde gabe dagoela ateratzen zait, Tolosarra. Manchester Cityk Al-Saddera joan zen, itzuli zen Manchester Cityra, baina urten 25-26 denboraldian, badirudi talde gabe dagoela, bere ere Tolosaldean ibiliko dagian, Babarrun janean.
Bai, agian Hueskako jokalarekin batera ibiliko da. Hueskakoak gainera berriz ere asteazken honetan daukate partida, anoetan, okerrez banago, arratsaldeko 8etan. Eta nor daki, akaso orain Juan Malioren etxean dabiltza gozatzen, baina espero dugu asteazken honetan, bueno, aurkeztuko direla, ez? Soropilean. Bai, izan ziren partido hori. Lehen ere irakurri dut, asteazkenean jokatuko dela, atzerratutako partidua, beraz, selekzioen geldi aurretikan, beraz, arazorik ez inorentzat, eta jokatu da alen bailen, eta ea, Sansek garepen lortu dezaken. Bai, beti betzela, azte bukara honetan liga jardunaldi ederra izan dugu, baina gaurkoan Jose Mari ondo baderitzozu beste sekzio berezi batekin hasiko gara, lehenik eta behin Euskal Selekzioaren inguruan mintzatuko gara, Laizter Azaroaren 15ean Euskal Selekzioaren eta Palestiraren arteko partida izango dugulako, eta ondoren saio amaieran, ba, ingo dugu pixka bat, ligak azken jardunaldi honetan izandako emaitzen errepaso bat, ondo baderitzozu. Bai, hori baino lehenago betiko txorakeri bat aipatzeagatik, azaroak hiru aipatu dezula, eta bi mito jaio ziragun hortan, banik ere aipatuko dizut, azaroak hiruan ospatzen dela sandwicharen egun internazionala, ez dakit ze iritzi daukazun horri buruz. Ni enaiz bereziki sandwich zalea, aitortu behar dut, noiz behinka jaten ditut, bai, eta nahiko gustora, baina ogitarteko bat dagoen tokian sandwichik ez. Sandwichak gutxi asetzen zaituela esango nuke, ez da? Berehala jaten duzu eta hortxe gelditzen zera gose zorendik. Bai, hori xa, momentu hori pasatzeko bai, baina momentua pasa bezain laizzer berriz ere aurretik zenuen, Bai, bueno, txakalaldi hori izaten duzu, eta bai, beraz egia ni da. beti Bai, Juantxoren ogitartekoaren alde. ongi datorrego etxea goizeko bostetan seietan iristen zanean, ba, hor, pixka bat jateko, egia da sandwichari gaur egun edo zer botatzen zaiola, ba, arrautze horra diazpikoa, letxuga, eta animaturen batek ere, ba, auskalo zer botako dion. Baina bai, egia esan, badaude, janari, hobeak ez dakit, baina bai, kontundenteagoak, ez zure gosea asetzeko. Nik esango nuke sandwicha Euskal Herriko dietan guztiz lekuz kanpo dagoela. Baina, bueno, bakoitzak izango ditu bere gustuak ere. Bai, edo zertarako kapaza da jendea, eta geroz eta gauza okarragoa ikusten dira, baina, bueno, bakoitzak egin dezala nahi duena, inori kalte egiten ez dio bitartean. Halaxe da, eta, bueno, lehen atal berezi honi sandwicharen atala alde batera utzita, ondo darituz orain bai guazen Euskal Selekzioaren partidarekin edo eta atalarekin. Nik gaurkoan ez dut gaur egungo egoera zein den azalduko edo eta deialdiaren inguruan hitz egingo, baizik eta pixkat. Azaldu nahi dizut Euskal Selekzioak Hego Amerikan zehar egindako lehen bira, pixka bat historia hori azaldu nahiko nizuke. Esango nuke ez dela bereziki ezaguna, akaso Gerra Mhm. Zibilean egindako bira hori gehiago ezagutzen da, eta Euskal Selekzio handiko nahi bilizela, baina dagoeneko duela 100 urte baino gehiago, Euskal Selekzioak egin zuen bere lehen bira, eta Atlantikoa zeharkatu zuen, kasu honetan ez Txetxoren tabernara joateko, San Pierre eta Mikelon uharteetara, baizik eta Hego Amerikara joateko, baina bai, dagoeneko 100 urte baino gehiago pasa dira momentu hartatik. Bale, bai, nik gero ere hitz egingo dugu gaurkotasunari buruz, Euskal Selekzioaren inguruan, eta nik ere pare bat anekdota ere kontatuko dizkizut, baina bai, has zaitez, eta printzipioz ez dakit zertaz arituko zeran, eta beti da interesgarria gure selekzioaren historia ondo ezagutzea. Bueno, ba, hasteko pixka bat testu ingurua azaltzea nik uste dut komenigarria dela, ez? 20. mende hasiera horretan oraindik futbolariak ez ziren profesionalak, oraindik amateurrak ziren, baina egia da bereziki Hego Euskal Herrian 20. mende hasiera horretan futbolarien maila oso altua zela. Erre Kopa dagoeneko jokatzen zen, liga oraindik ez. Baina lehen errege kopako ba, urte horietan,
txapeldun gehienak euskal taldeak izan ziren. Athletic Club, Arenas, Real Unión, Club Ciclista eta gero Reala izango zena. Beraz, txapelketa asko euskal taldeen esku geratu ziren. Eta ondoren, selekzioarekin, nik 1922an gertatutako historia bat kontatuko dut, baina egia da, pixka bat lehentxeago ere, 1920 urtean, Joku Olimpikoak jokatu ziren, kasu honetan Euskal Selekzioa nola ez zegoen bertan, baina Espainiar selekzioarekin jokatzen zuten jokalerik gehienak ere Euskaldunak ziren. Beraz, Euskal Selekzioa eta Euskal jokalariek dagoeneko bazuten bere haien fama, esan dezakegu. Beraz, testuingurua hau zen, eta 1922 urteko Errege Kopako finalean, Barcelona eta Real Unionen arteko partida bat jokatu zuten. Kasu hartan Zamora zen esaterako Barcelonako atezain handia, eta partida 5-1 amaitu zen Katalanen alde, baina dirudienez, bigarren zatian, Real Unionek izan zituen bere aukerak, Zamorak igarrarizko partidua egin zuen, eta bi jokalarien artean ere, muturra hautsi zibili ziren, eta Real Unionek partida bertan bera uzteko mehatxuare egin zuen, 30 minutuz jokatu gabe utzi zuten partidua, baina azkenan, 5-1 bukatu zen. Zer gertatu zen? Partida hori begiratzen, Gerard Lopezen familiarra izango da seguraski, akaso birraitona horrelako zerbait, baina dagoeneko bazegoen futbolean dirua eta negozio aukera hori ikusten zuen pertsonaren bat. Kasu honetan, Mariano Hermoso izeneko enpresario bat zen, eta berak tematua zegoen, berak pentsatzen zuen futbolarekin dirua irabazteko aukera handiak zeudela, eta besteak beste euskal jokalari batzuk pilatzea eta talde bat egitea eta haiekin bira bat egitea ekonomikoki ere oso interesgarria izan zitekela, ez. Beraz, Mariano Hermoso kopako final horretan zegoen, Bigon jokatu zen partida, Galizian, eta ondoren trenean itzuli ziren irundarrak. Eta Mariano Hermoso Balaios izango gai hortan, ez? Ez, soropil nahiko simple batean jokatu zuten, baina ez dakit zehazki nor. Baina Mariano Hermosok, Bigotik Irunera trenen egindako bidaia hori aprobetxatu zuen, eta Real Unioneko jokalariekin hitz egiten hasi zen, esan ez interesgarria izan zitekeela bira bat egitea, euskal jokalariekin, udan zehar, berak ordainduko zuela dena, eta horrela hasi zen, euskal selekzioaren bira honen ideia, eta Mariano Hermoso finantziaturik, euskal selekzio bat osatu zuten. Guztira 20 jokalari, kasu honetan 16 jokalari gipuzkoar ziren, 3 bizkaitar eta arabar bakarra, ez zegoen ez nafarrik, ez baxe nafarrik o lapurtarrik esaterako. Baina hemen, gainera azaldu barra, Euskal Federazioa bi zatitan banaturik zegoela, alde batetik Bizkaiko Federazioa zegoen, eta bestetik Gipuzkoako Federazioa. Baina, bira hau Gipuzkoako Federazioak antolatu zuen, eta selekzioaren izena Gipuzkoako Federazioak osaturiko Euskal Selekzioa. Beraz, Euskal Selekzioa bere horretan etzen oraindik, baina aurrekari bat. Beraz, 20 jokalari horien artean, gehienak Realekoak edo eta Real Unionekoak ziren, baina beste talde batzutakoak ere bazauden. Esaterako Atletikekoak, Tolosako jokalari bat, Deportibo Esperantzako jokalari bat. Deportibo Esperantzak gaur egun oraindik ere badu kluba Donostiako alde zarrean, baina gehien bat arrauna eta beste modalitateren bat mantentzen dute, futbola ez. Getxoko Arenasetik ere jokalari bat joan zen, eta hauek izan ziren jokalari guztiak. Beraz, 1922ko ekainean, abiatu ziren Donostiako tren geltokitik, Estación del Nortetik, eta 4 egun beranduago, luxuzko itsasontzi batean, Lisboatik abiatu ziren. Lisboatikan, Buenos Airesera bidea. Garai hartan badakizu Atlantikoa zeharkatzea, etzen bereziki xamurra, nahiz eta kasu honetan, luxuzko itsasontzi bat zen. Eta Titanic ere ala zen, eta begira nola bukatu zuen. Bai. Kasu honetan
jokalariek badirudi gehiago gozatu zutela, eta diotenez, 17 egun hauek pasa ondoren, jokalari asko Buenos Airesera iristerakoan, ez ziren haien momenturik onenean iritsi. Diotenez, jokalari askok 8 kilo irabazitu zituzten, eta espreski Realean jokatzen zuen Olaizolak 12 kilo irabazi omen zituen bidaia honetan. Beraz, Ostras. pentsa nola iritsi ziren Atlantikoa zeharkatzean, bueno, lasai-lasai ardoa edanez, luxuzko itsasontzi horretan, eta Buenos Airesera iritsi ziren. Bertan noski, Euskaldun asko joan izan dira Hego Amerikara bizitzera, eta bereziki hor, 20. mende hasieran, asko eta asko Argentinara joan ziren, eta beraz, han bizi ziren Euskaldurentzat, ikaragarrizkoa izan zen, ez? Euskal selekzio bat bertara joatea, eta dirudienez, harrera ere ikaragarrizkoa izan zen. Eta, bertara iritsita 4 egunera jokatu zuten lehen partidua, uztailaren 13an, uztailaren 13an iritsi ziren Buenos Airesera, eta lehen partida uztailaren 16an jokatu zuten 25.000 ikusleren aurrean. Bertan, ez zuten klub baten aurka jokatu, lehen partidua, baizik eta nolabait Buenos Airesen jaiotako jokalarien selekzio baten aurka. Eta asmatzen duzun lehen emaitza. Pentsa, 17 eguneko bidaia, 8 kilo eta 12 kilo irabazi ondoren, ikaragarrizko ajearekin, deskantsatu gabe, eta hortxe, Buenos Airesen partidua, 3 egunera. Porrota esango dut, 6-1. 6-1 ez, baina nahiko gertu ibili zara. 4-0 porrota. Bueno, ez dago ineski ordu. Beraz, pentsa ez, azaldu dut pixka bat testu ingurua, Euskal futbola bere gorenean zegoen, Euskal jokalariak ere bai, baina noski, munduko beste puntuara joan ziren, lehen partido jokatu eta 4-0. Eta dirudienez, selekzioak emandako irudia ikaragarri eskasa izan zen, eta datorren, urrengo egunean atera zen Gipuzkoako Federazioko presidentea esanez, barkamenak emanez. Eta egunkari askotan esanez hau lotsagarria zela, jokalariak ez zaudela behar bezala, baina lehen partidua zela eta ez zela gehiago gertatuko. Aurreneko partidua izan zen, baina gure lagun Mariano Hermosok sinatutako kontratu horretan, jokalari guztiek gutxienez 10 partida jokatu behar zituzten 3 hilabetez, eta gainera klausulan beste baldintza bat ere ezarri zuen. Jokalari guzti hauek, nahiz eta Argentinan, Uruguayen eta Brasilen partidu hauek jokatu, ezin zuten bertako klub batekin sinatu. Hau da, nahiz eta bertan lagunarteko hauetan ikaragarrizko partiduak egin, gero zintzen etorri Boca Juniors eta esan, hei, Jose Mari, hemen sinatu nahi alduzu. Hori ere debegatuta zeukaten. Baina, datorren, urrengo partidu guzti horietan, labur bilduz, 2 garaipen bakarrik lortu zituzten, berdinketa bat eta 5 porrot. Zer gertatu zen, irailaren 12an, gure lagun Mariano Hermosok jokalariak denuntziatu zituela, esanez disiplina falta zutela, eta ondorioz, dietak ordaintzari uko egin zion. Pixka bat estrategia moduko bat zen, ez? Dagoeneko ikusi zuen dirua galtzen ari zela, eta ez zela nahi zuen diru guzti hori irabazten ari, eta jokalariak denuntziatu zituen, eta horren ondorioz, dagoeneko ez zuen gehiago ordaindu behar. Esaten dutenez, eta amaitzeko, urriaren 7an itzuli ziren Donostiara, nekatuta, haserre, haien artean ere hitz egiten ez zutela, eta kontatzen dutenez, irundarrak treneko bagoi batean iritsi ziren, eta donostiarrak beste bagoi desberdin batean. Haien artean ere, azkenean 3 hilabete elkarrekin pasa ondoren, harremana guztiz zapuztu zen, eta xetuta iritsi ziren Donostiara. Beraz, Hego Amerikatik egindako lehen bira hau, ez dakit nik ikaragarrizko exitua izan zen, baina, hortxe, behintzat esperientzi polita pilatu zuten gure Mariano Hermoso lagunarekin. Bira, enek nuen ezagutzen historia hau, esan ez da behin entzun da ere, ez zitza ematera ezaguna egiten, eta bira, hor dago, astapenak ikustea garaiko ez dakit Euskal selekzioa nola
Ez, ez dakit berez izena zein zeukan, ez dakit aipatu ez orain ja Bai, pizkat jokozkan gogoletu naiz. Gipuzkoako Federazioak Hori da, antolatutako euskal selekzioa. hori da. Bai, eta, bueno, egia esan beharra dago, garai horretan ere, Irun eta Donostian artean bazegoela, bez, ba, pike antzeko hori, eta imaginatzen dut ere horre ibiliko zirela, ba, pixkat, giro abero ibiliko zen momentu ematean ere, da ulertu dezaket, ba, 3 hilabete eta gero, elkar guztiz ez ondo amaitzea, baina bai, enekien, eta ondo dago, berbaitek entzun nahi badu, jandiak ez dut uste asko ezagutuko denik historia hau, Bai, eta ba, hortxe, Euskal Selekzioaren lehen astapenak, berez, benetako Euskal Selekzioa ez, baina bueno, lehenengo sustraiak hor jarri ziren. bai, gainera, bueno, informazio gehiena aurkitu daiteke nahi zarpila dota antzeko egunkarietan, baina nire kasuan Brazalete Negro izeneko podcast batean ezagutu nuen historia hau. Duela pare bat urte egin zuten gainera podcasta zuzenean anoetan bertan, eta Andoni Agirre Gomez Korta eta Aitor Lagunasek oso ondo azaltzen dute atal batean. Beraz, interesa duenarentzat Brazalete Negro podcastean aurkitu dezake historia hau, que vienen los vascos izenarekin, kaso honetan noski gazteleraz dago. Baina, zuk esan duzu moduan, oraindik etzen euskal selekzioa, eta haiek ere ondo azaltzen dute, erabili zuten kamiseta, ez zela kamiseta berdea, kamiseta zuria zen, eta armarri moduan ere, ba, Gipuzkoako Futbol Federazioaren armarria erabili zuten. Beraz, Euskal Selekzioa ez, baina lehen astapenak edo eta behintzat Hego Amerikara egindako lehen bira ba, izan zen. Hortxe, zure lehen aportazioa Euskal Herrian estapanei buruz, eta bai, ala da, benetako Euskal Selekzioak, ez dakizu, baina debuta berez, bere lehen partidu ofiziala, 1930ean egin zuen, Baskonia izenarekin, zakit bazenekien hori. Kataluniaren aurka, izan daiteke? Hala da, Montjuiken, eta utxeta bat irabazi zuen, eta urte bat beranduago, 1931ean Bilbon jokatuta, 3-2 irabazi zuen. Lehenengo bi partio Kataluniaren kontra izan ziren, eta bietan garaie, lehenengo Euskal Selekzioa Baskonia zena garai hortan. Esan bezala, lehen urte horietan, astapenetan, ikaragarri izan du Euskal taldeak eta baita Euskal Selekzioa ere. Baskoni izena, niri Bai, gustatzen zait pertsonalki, indarra duen izena da. bai, historia ondiko izena gainera ere bai, gure xarbasoak eta ondo identifikatzen dituena, eta bai, berez, bit izan da, bai, indarrezkoko izena, ala da. Nik kontatuko dizutena beste historia txikia izango da, laburxiago, eta ez dakit, zeu agian jakingo duzu, agian ez, baina 1937an Espainian gerra zibila egon zen, hori bai, hori badakigu, Mhm. eta baina ez dakit, badakizun hor Euskal Herriak, Euskal Selekzioak garai hartan Europatik eta baita gero ere Ameriketatik bira bat egin zuela, ez dakit hori badakizun. Esango nuke ez dakit zehazki, baina agian bai Sovietar Batasunaren aurka edo jokatu zuen ez, urte horietan, ez dakit zehazki Bai, hor izan zen, ez momentu ziren, horretan. bai, gauza da, bueno, garai hartan lehendakari izan zen, eta denontzat ezaguna den Jose Antonio Agirrek, bidali zuen Euskadi zetaz, bakizu jeltzaleek daukaten, bueno, mania hau edo, bai. Euskadi izenarekin bidali zuen selekzioa, Eusko Jaurlaritzarentzat giza laguntza bezala eta Euskadiren egoera politikoa kanpoaldean ezagutarazteko asmoz bidali zuen selekzio bat Europan zehar jokatzera hasiera batean. Por cierto, ez dakit badakizuen Jose Antonio Agirre atletikeko jokalaria izan dakoa zen. Ez dakit, jakin esango nuke enekiela, baina noizbait irakurri nuela antzeko zerbait, egia da, ez Euskal Selekzioan bakarrik, baina gertatzen dela batez ere hastapenetan, ba, politika eta futbola pentsatzen duguna baino, bueno, harreman gehiago daukatela, bereziki hori zuk esan duzuna, ez dira bakarrik armaietan, baizik eta zelaian ere jokatzen dutenak jokalariak.
bai, beraz. Hortxe adibide ona. Bai, eta esaten nintzen, garai hortan, jokalari horiek Euskadiren alde errepublikarrean borroka egiten ari ziren, eta, bueno, pixkat sorpresa zedo azkenean, hori, gerratik atera, eta futboleko erropa jantzi eta Europatik zehar bidali zituen Jose Antonio Agirre lehendakariak, eta hori bidea nahiko luzea egin zuten, hasi, Sobietar Batasuna bezala, esan dezun bezala jokatu zuten bai Errusian, Bielorrusian, Ukrainian eta Georgian, Bikaina. eta hori izan zen pixkat, izan ziren etapa eta partidu ezagunenak, bai arlo politikoan eta arlo kirole arloan eta baita ere ekonomikoan, adibidez Euskadik garai hortan, Moskuko Lokomotifik bost eta bat irabazi zion, Moskuko lokomotiv. bai, gero Moskuko Dinamoren kontra ere bi aldiz jokatu zuen, 2-1 eta 7-4 irabazi, 7-4, ez dakit egun hortan futbola edo zertara jokatu zuten, Kiefeko Dinamoren kontra 3-1 irabazi zuen, eta Tbilisiko Dinamoren kontra 2-0. Eta gero ere, Georgiako selekzioa mendean hartu zuen 3-1, eta Bielorrusian Minskeko Dinamo 6-1 garaitu zuen Euskadik, beraz, ordena garaipenez jositako Dinamo guztien aurka jokatu zuen, beraz. Bai, ez dakit oso ondo, egun batean ere entratu bergera, zergatik den da Dinamo denundik datorren, ez dakitzuk badakizun, motu batean ez dut nahi badezu. Bai, berez Dinamo hitza erabiltzen duten talde guztiek harreman zuzena dute poliziarekin. Hau da, Txeska izena duten taldeak armadarekin harremana zuten, Dinamo izenekoak aldiz poliziarekin, eta Lokomotiv bezalako izena duten taldeek, orokorrean trenbide sarearekin loturiko lantegi bat izan zen, baina bai, Dinamoren kasuan, ertzainaren taldea izan ziteken. Bai, izan daiteke asko. Eta gero ere, bire hortan bi partido egon ziren, Leningradoko hiriko taldearen kontra 2 berdindu zuen, eta Moskuko Espartaken kontra 2-6 galdu zuen, Euskadik, baina esaten da Sobietar, batasuneko inguruan zeuden, ordezkari batzuek manipulatu egin zituztela partido horiek eta, baina, ez dago informazio asko horren inguruan, baina, hori izan zen Sobietar batasuneko partido gehienak Euskadik aixe irabazi zituen, eta gero ere baita ere, egin zuen Frantziatik bidai bat, garai hartan Pariseko Racing, gaur egun existitzen ez den taldea, baina oso talde ezaguna zen, Europako berenetako bat, eta garaitzea lortu zuen Euskal selekzioak, hori ere arraroa, ez? Gerratik ateratako talde bateko, Europako talde berenetako bat irabaztea. Lehenengo 3-0 irabazi zion, gero Marseillako Olimpik ere 5-1, eta gero berriro jokatu zuen. Bai, eta gero berriro jokatu zuen Parisko Racingen kontra 2-5. Galdu eta 3 berdindu. Baita ere Txekoslovakiari irabazi zion, Norvegiari 3-1, eta gero Euskal selekzioaren historiako garaipen ondiena, Danimarkako selekzioaren kontra 1927ko abuztuaren 29an Kopenhagen, ea asmaten dezun zenbat irabazi zuen Euskal selekzioak. Gaur egun arte lortu duen garaipen ondiena. Ez dakit, Danimarkan gainera jokatuta, berez aurkari nahiko zaila dela esango nuke, baina inoiz izan dugun jipoik handiena bada, Euskal zenbat zer markagailurekin irabazi genuen, baina 7-7, esango dut. 7-7, esango dizut, motz gelitu zerala, Danimarka gerora selekzio ondia izan dakoa da, 82an Eurokopa bat irabazi zuen, bakigu ere historia hori sailkatu gabeko taldea zela, baina Jugoslaviako gerra eta zela eta Jugoslavia ezin izan zen joan, eta gonbidatu ez zela joan zen, eta Eurokopa irabazi zuen, baina, adarretatik gana izan orain, 37ko Danimarka, badirudi ez zela talde ona, 1-11 irabazi zuen Euskal selekzioak. 1-11. 1-11, hala da.
Horrelako Eta, maitza gutxi guztien dira, gaur egun ere. bai, gaur egun oso gutxi, ez bali bada San Marinoko selekzioa edo Eta San Baiona Pierre eta kopan. Mikel, San Pierre eta Mikel Oiargien ere, bai. Bai, hor. Txetxo ere jokatzen ari jorandik, baina gainontzekoan horrelako maitza bat ikustea, ez da ohikoa izaten, bat eta hamaika. Aukera oso garbia barkatu du Osasunak orentxe bertan. Javi Lópezek baloia iaia atea azpian atera du, errealak utzitako jokariak. Bueno, segi dezagun. Eta, bueno, datu hori aprobetxatuta, esango dizutena, bueno, edo asmatuko duzu, zein den Euskal Selekziok jaso duen porrotik handiena, 1980 Gasteizen Hungariaren kontra. Ungariaren Dakigu aurka, Hungaria Gasteizen. 50, 60 garren hamarkadan munduko selekzio berenetakoa zera, 80 agian ja pixkat Bai, eskaxagoa zen, baina Gasteizen Euskarrek inoiz jasotako porrot handiena. Gasteizen. Bat eta bost. Ederki asmatu duzu, Bai, bat eta bost. Bai. Nekien, zakit. Laro gehian, ez daukat orain informazioa ze talde eukitzuen Euskal Selekzioak, baina 1980 Erreala eta Atletiren momentu hoberenak zirela esan daiteke. Beraz, Hungaria talde Imaginatzen inbertsua dut, izango zen. deialdian ez zaudela agian honenak, edo ez dakit, ez dut ulertzen Hala, bezala maitza hori. hala izango zen. Bueno, eta hori, kontatzen ari nintzena jarraituta, Danimarkaren partidu eta gero, partidu bat gehiago ukizuten garai hortan, Europan, esan nahi dut, Ameriketara bidaia egin aurretik, eta Silesiaren kontra jokatu zuten, ez dakit Silesia badakizu zer den, Silesiano, ikastetxea, ez? bai hor, apaizak eta ibiltzen diren ikastetxeak, bueno, Europa erdialdeko eskualde historiko bat da, gaur egun ia dena hego ekialde Poloniarrean kokatuta dagoena, Republika, Txekiar Republika eta Alemaniaren zati txikiak hartzen dituen zati eskualde txiki bat. Nuen ezautzen. Zortzi milioi inguruko biztanle ditu, eta beti izan da, UEFAk onartu gabeko selekzio bat, Euskal selekzioa zela, selekzio ofizial bezala, baina azken partida haien kontra jokatu zuten, 4-3 irabaziz, eta ondoren ja, Bilboren erorketa eta gero gerra zibilian, talde hori Mexiko aldera bidali zuten. Eta Mexiko eta Kubatik egin zituen partido batzuk, 17 partido, hain zuzen ere, eta 17 13 irabazi zituen Euskal selekzioak. Ondo beraz. Bai, berdinketa bat, Juventud Asturiana izaneko taldearen kontra, beste porrot bat ere Juventud Asturianaren kontra, eta DC Gallegoren kontrare galdu zuen, beste guztiak irabazi egin zituen. Eta gero, 1988 garren denboraldian, Club Deportivo Euskadi izenarekin, Liga Mayor izeneko Liga Mexikarrean jokatu zuen, talde horrek, eta Iberiar Penintxulako tradizioa zeukaten bi ekipo bat zeuden hor, Real Club Espainia eta Asturias izenekoak adibidez, baina, handia jokatzen zuten lehenagotikan, eta pixka bat hori, hor zegoen pixka jokarien ezin egon hori pixka bat, ez, ni nire herria definitzen ari nintzen gerran, eta bidali nautemen futbolera jokatzera, nire familian utziz eta ez dakit, eta hor zeuden, pixkat ezin egon horretan, baina, hala erabaki zuten, eta hortxe Euskal Selekzioaren lehenengotako historia bat, gerra zebilaren ondorioz egin zuten bidei bat, eta, pixkat, ikus dezan kanpoan, kapoaldean jendeak ikus dezan ze egoera zeukan, politiko eta ekonomikoa, eta hori Euskal Jaurlaritzari, Euskal Herriari laguntzeko asmoz egin zuten bidai hori. Nahi badezu, interesatzen bazaizu, Euskal selekzioak jire hortatik eraman zuen konbokatoria, esango dizut. Bota. Ez zain bezala, ez dakit, ezagutuko ez, bat egiten zaitu oso ezaguna izenez, baina Así rizo.
Ez asko, ez ezkit ezagutzen. Aurrari da nik esaten dena, baina, bueno. Atezainak Gregorio Blasco atletikekoa eta Rafael Eguzkiza arenasekoa izan ziren. Mm. Atzelariak, Serafina edo Betisekoa, Pedro Areso edo Kepa Areso, orentsi hitz egingo dugu. Gizon ondaz, Bartzelonan jokatzen zuen gai hortan, eta Pablito Barcos, Universitario de Deportesen jokatzen zuena. Erdilariak Leonardo Zilaurren atletikekoa, Jose Mugerza atletikekoa, Pedro Regueiro, Real Madriden jokatzen zuen gai hortan, Roberto Etxebarria atletikekoa, Ángel Zubieta atletikekoa, Tomas Agirre, Nimesekoa, ez dakit Jose Antonio Agirreren zerbait izango zen, Nims, Frantzia jokatzen zuen, Bai. Enrique Larrinaga Racingen, eta urrelari bezala Jose Iraragorri atletikoa, Emilio Alonso, Real Madrilekoa ere bai, hau da ezagunean eretzako, Isidro Langara, Real Oviedon jokatzen zuen gara hartan, Bai, Isidro Langara, bai. Luis Regueiro, Real Madriden jokatzen zuen, Jose Manuel Urquiolak Madrilgo atletiken, gara hortan zen taldea, Guillermo Gorostizak atletiken, eta hau ez dakitzen izango zen, baina Txirri bigarrena, talderi gabe. Txirri! Parientza handia eta futbolario, Ignacio Agirrezabala Ibarria, Txirri bigarrena. Bai. Galdegaretan talderi gabe zegoen, eta Ba, bera, nik, atletiken jokatu zuen 27tik 35 bitartean, eta hoxe izan ziren bere talde bakarra, baina gero, pare bat 3 liga irabazi zituen, kopa batzuk ere, beraz, Txirrik batzeukan. nik esan behar dizut, deialdi honetan gehien ezagutzen dudana, Txirri dela noski, paiazo handia, baina Gorostiza aipatu duzula, Bai, atletiko golegile handia ere, bai. bai, hemen ere Brazalete Negro podcastean entzun nuen bere ibilbidearen inguruko historia eta nola amaitu zuen ondoren pixka bat zaharragoa zela zahar egoitza batean, Bilbo kanpoaldean, guztiz azturik. Eta, bueno, bere historia ere oso interesgarria da, Egia da bere familia diruduna zela, eta txikitatik ere, bueno, ikasketak izateko aukera dukizuela, baina Gorostizak beti nahiago izan zuela futbola eta kirola, eta oso ondo ibilitzen, bai. Nik Isidro Langara ipatzen dizut, ze Oviedon jokatu zuen urte asko, eta gero Euskadirekin Mexikon jokatu zuen giro hortatik zuzenean San Lorenzora joan zen Argentinera, eta gero Mexikora itzuli, eta Oviedon bukatu zuen berriro bereraz ibilbidea, baina esan beharra dago, futbolaren historiako golegile handienetako bat dela. 525 gol sartu baitzituen bere futbol ibilbide guztian. Jo, pentsa, 500 piko gol, eta beste hainbeste Langara. Langara bota zituen guztiak sartuko balitu. Pele ez genuen ezagutuko gaur egun. Eta hori, Pasaian jaiotako mutila izan zen, Andoainen hildakoa, baina egia esan, inoiz ez zuen jokatu euskal talde batean, euskal selekzioan kenduta, baina horregatik egiten zen eri ezaguna. Baina, bueno, esan dizutena, Kepa Areso, Kepa edo Pedro Pablo Areso alanburu, Kepa Areso bezala ezaguna, berari buruz hitz egin nizun pixka batze, liburu bat daukat nik etxean, espaldi arrebako parituta, ez dakit ezagutzen duzun, ez dadia eguzkia sartu izena du. Ez da eguzkia sartu. Bai, Martin Irudi pixka Etxeberria. bat, Mikel Urdengariren disko batean azala dirudi pixka bat, Baita ere, bai. Mikel Urdangarin ez, baina aurreko astean Ruper Ordorikak atera zuen disko Bai. berria, pixka bat entzun dut, eta gizan Oñatiarrak ez du inoiz faiatzen bere diskoekin, sekolako artista iruditzen zait, eta ea oraindik urte asko eman ditzazken musikan. Bai, eta, bueno, hau ez da musikaren inguruko podcasta, baina hemen ere badu gonbita. Bai, noski. Futbolari izango, futbolzala izango da Ruper Ordorika, ze uste duzu? Ez dut uste. Baina, bueno, Hau mendiko bazkidea, akaso. diskoa hemen ere aurkeztu nahi badu, aurrera. Bai, hori, esatera nindoa da, Kepa Aresoren inguruan, liburu hau, Xabier Etxeberria eta Martin Etxeberria Zarauzterrak idatzi zuten, bertatu. Eta, Kepa Areso protagonistatzat hartzen dute, eta kontatzen dute, nola ies egin zuen gerratik Euskal Selekzioari jokatzeko Europako bira guzti hori, eta gero
Latinoamerikatik, eta 2006ko liburua da, ja duela ja urte batzuk pasa dira, baina hori bere alarguna zen garai hortan, Maitena Amondarainen laguntzaz idatzi zuten liburu hau, 2002an hil baitzen Kepa Areso, Mm. Buenos Airesen hil zen, Ordizin jaio zen, ez dut esan, Buenos Airesen jaio zen, eta bere laguntzaz idatzi zuten liburu hau, eta kontatzen dute, asko benetako historian oinarritutako gauza dira, agian ez dela dena egia, eta hori, Kepa Areso protagonista hartuta egin zuten liburu hau idatzi zuten, eta bertan aipatzen dira, Gorostiza edo Isidro Langara bezalako jokariak. Kepa Aresok, Barakaldo jokatu zuen, Murtzian, Betisen, Bartzelonan, Espainiako selekzioan ere bai, Kataluniako selekzioan ere bai partidu bat, ez dakit oso ondo zergatik, Ara. gero Euskal selekzioan, Hor Malasiako paperen trama dirudi, agian bai. Gero Tigren jokatu zuen Argentinan, abilan diakorra zinen, Rio Plato zena garai hortan, Deportivo Basko, eta gero ja itzuli zen berriro Espainiako ligara, Racing eta Burgosen Deportivo amaitzea bere Vasco. karrera, bai, hala da, bai, Hego Amerikako taldea, ez dakit oso ondo Argentinako uste dut. Eta bueno, hemen liburuaren atzekaldean badago pixkat liburua irakurpena, eta gero liburua hasi aurretik badago hitz batzuk hasi aurretik, hala jartzen du idazleak, hitz batzuk hasi aurretik, nahi badazu irakurriko dizkizut, Bota. pixkat aipatzeko liburu handik nora joan, eta hala esaten du. Irakurle adiskidea, gure asmoa eskutan duzun kontakizun honetan zukora pilatzea den arren, bidea hasi aurretik zenbait argibide emani dizkizugu. Liburu hau zer den eta zer ez azaltzeko. Idatzi dugun istorio bat da, ez da historia. Naiz eta historian oinarrituta egon. Euskadiko futbol selekzioaren historian eta gure lur hau eremu bihurtu zuen 26ko gerra zikinaren historian. Horretarako gure aldetik bildutako informazioaz gain, Joseba Gotzon Barrelak eskainitako datuak lagungarri izan zaizkigu, eta batez ere Kepa Aresoren memoriak, Maiten Amondarainak, haren alargunak eskuzabal luzatu zizkigunak. Alde horretatik, jakizu benetakoak direla hemen kontatzen ditugun gertakari gehienak, bombardaketak, bidaiak, partidak eta gainontzekoak. Ezur mamizkoak izan zirela kontakizunean, zehar zurekin elkarrezketa lotzen saiatuko diren pertsonaia ia guztiak. Benetan aritu ziren partidaiek irabazten eta gerra hura galtzen. Benetakoak dira bai, baina kontuz, ez egiazkoak. Esan dizugu, historian oinarritutako istorio bat kontatzen dugu. Ez egia, literatura dau, jolasa. Beraz, errealitateari beste begi batzuez begiratu eta gezurrarekin beste egia batzuk azaleratzeko alegina. Horretan asmatu ote dugun beste kontu bat da, baina hori izan da gure helburua. Jolas hau, bestalde inori mingarria zuertatzea espero dugu. Agertzen diren pertsonaiak pertsona izan zirela jakinez, beraien senitarteko eta lagunez ari gara. Garaia horrelakoa izan zen arren, eta horrexegatik ez dugu zuri beltzezko filmik aurkeztu nahi izan. Gertakari gehienak izan ziren bezala azaltzen alegindu gara. Epelkeriari gabe, beroaldietan erori gabe, eta sugarra piztuta mantetzen saiatuz. Harik eta zaila noski, baina gerra bat xehetzea ez da inoiz erraza izan. Horretan asmatu ote dugun irakurleak neurtu beharko du zuk zeuk alegia. Guk esan baitugu dagoeneko esan beharreko guztia. Zure txanda da orain, az da jabeingoz partida, eguzkia sartu horretik. Zarautzen 2006ko uztailean. Beraz, hortxe, liburuaren hasiera, jendeari gomendatzen duten liburu bat, aspaldi ez dutela irakurtzen, 2006koa da, esan dizuten bezala, baina hori. Ez da eguzkia sartu, Gerra Zibi eta Euskal Selekzioaren inguruko liburua, Martin eta Xabier Etxeberria Zarauztarrek idatzita. Hortxe gaurko literatur gomendioa, itxura oso ona du, egia esan, enuen ezagutzen, eta, begiratuko dute oraindik ere lortzeko aukera dagoen, nonbaiten. Enaiz ni internet bidez erosten diren, erosketak egitea albidez dute plataforma horien oso zalea, baina begiratuko dutea, ja nonbait eskura dezakeran. Bai, ez dela bakizu, Euskal Herria zatu zenean, babarrun jan bat egin ostean, nik utziko dizut liburua, arazuri gabe. Ze, espaldi nauzula bisitatzen egia esan, gauzak diren bezala. Bai, alaxe da, badakizu, bakoitzak hemen bere lehentasuna ditu, lana, eta eta modioa, eta, baina, laizter bertan izango naiz, eta horrelako kontuak eta historiak ere elkarrogantzeko aukera izango du. Bai, eta gero, Euskal selekzioak asko, historia asko zabalagoa dauka, baina,
Adibidez, kurioso ez dela, 1976an Real Madriden kontra jokatu zuen baltzenekin hori. Mara, hori honekin, begira, ez ez. Real Unión, Irungo Real Unionen 50 urte hurren bezala, Euskal Selekzioak eta Real Madridek partida bat jokatu zuten. Francisco Eta, Francorekin gainera, bai, hala da. Eta huts eta ibi idatzi zuen Real Madridek. eh? Eta gero, bueno, ba, hori 76an, 79an eduki zuen berpizkunde bat, bueno, ba, oso historia luzea da, aurrera goitza egingo dugu, edo kaso jendeak informatu nahi badu, ba, bilatu Bai, bezala. Baina honen pixkat, ba, itzuliko gara gaur egunera, aipatu dugun bezala, uztailaren, azaroaren 15ean, okerrez banago, 15, ezta? 15. ostean, bai, 15ean jokatuko du Euskal Selekzioak Palestinaren kontra, azken partidua Euskal Selekzioak 2023an jokatu zuen, 24an merkatu, okerrez banago, orain txastuta berriro ere, da, mutxina belga, egia esan gauez garbatzeak ez dit, unik egiten. gautxoia Uruguairen zara, kontra baina jokatu zuen, gaurkoan, Samamesan, ez dakit. bai, bana, amaitu zen, ez da? Gomita bi. Bai, hori izan zen, bai, eta hori beti eskatzen da, ez? Euskal Selekzioaren ofizialtasunaren bidean asko galdu duela Euskal Selekzioak, partidak oso noizean jokatu, jokatzen direnaren gehiagizko babesik egan gabe, eta bueno, aurten ere mandu pixkat Palestinaren egoera ba, latza eta onartezina ikusi eta ba, bueno, esfortzua egon da hor Palestina aldetik eta bai Euskal Federazioan aldetikan elkarren arteko partida jokatzeko, ze iruditzen zait Euskal Herria oso sartuta dagoela Palestinaren Mm. aldeko ba mugimenduan, eta oso partida polita iruditzen zait, bai alde batetik eta beste aldetik oso aldarrikapen handiak egiteko. Bai, gainera ez dakit jakingo duzun, baina Euskal Selekzioarekin jokatu ondoren, Palestinako selekzioak hemen Katalunian ere jokatuko du, Kataluniako selekzioaren aurka, baina oso bitxia da, oraindik ez delako zehaztu eguna, estadioa, eta sarrerak ez direlako jarri oraindik hemen salmentan. Beraz, Euskal Selekzioaren kasuan duela pare bat aste jarri ziren salmentan, eta dagoeneko sarrera guztiak ez dira saldu, ia guztiak saldu dira, 50.000 sarrera inguru, eta aldiz den Katalunian, ba, partida ia egun berean dena arren, ba oraindik ez da zehaztu, ez sarreren salmenta, ez estadioa, eta egoera oso desberdina da. Beraz, ez dakit zergatik gertatzen ari dena hau Katalunian, baina hori ere, ba, bueno, baten batek ez du daki gertatzen ari da, bai. Bai, ba, bueno, egia da, bai, azaroak 15 festa handia izan da dira, aldarrikapenerako partida izan da dira, eta ofizialtasuna eskatzeko partida izan dira, eta baita ere Palestinari, eman behar zaion laguntza guztia izateko eguna izan da dira. Hori egia da, azken urteetan Euskal Selekzioak asko ez duela egin, Euskal Federazioak, nik uste ofizialtasunaren alde, de hori pixkat leporatu zaio, ezta? Batzen naiz 2022an Argentinak hemen sagarren lagun arteko bat jokatu zuen, mundiala prestatzeko, nez gogoratzen nahi zeinen kontra, zurrumurrua egon zen ere Euskal Selekzioaren kontra jokatu zezakela, azkenan ez zuen jokatu, ba, gero, Uruguairen kontra jokatu zuen azken partida hori, baina hori, nire sentsazioa da ere, zaiola, bultza hondirik ematen, eta adibidez, ba, esatekoa, Uruguairen azkeneko partidan, Samamés bezalako zela ipuska batean, da, 35.000 pertsona egon ziren, ez zaitela ere sekulako sarrera iruditzen. Bueno, bai, gainera azkeneko urtetan ba, egunik onenak ere ez zirela aukeratu, eta ipatu zuen moduan federaziotik ere federazioko lehendakaria zenak eta bere lantaldeak ez dutela gauza handirik egin ofizialtasunaren alde, baina zorionez azken urtean lehendakaritza ere aldatu da, federazioko burua aldatu da, orain goñi izango da, eta goñik egindako elkarrizetetan behintzat oso argi erakutsi du Bai. federaziok izan behar duen norabidea beste bat bela, eta ofizialtasunaren bidean ere lan egiten jarraitu behar dutela, eta ea hala den, esan bezala, azaroaren 15 hori iruditzen zait aukera oso ona dela berriz ere
bai mundu mailan, baina batez ere Euskal Herrian bertan ere ba, berriz ere bultzada bat emateko, eta ea lortzen dugun ba. Hala da, bai hala da, eta ikusi beharko da, aurrera pausoak ematen diren, eta bide zuzenen ematen diren. Euskal selekzioari hitz egiten bukatzen joateko, egia esan behar dugu ez daukagula oraindik datorren 15 jokatuko den partidoko deialdia, beraz hortarako itxoin beharko dugu, gure sare sozialetan bezala azalduko dugu, bai badaukagula entrenatzaile eta bere estafaren lista, Jago Barrasate izango da bigarren goz Euskadiko Mhm. hautatzaile, Euskal Selekzioaren hautatzaile, albiste ona, Jagoba beti oso aldeko azaltzen delako Euskal Selekzioarekin, bigarren entrenatzaile bezala, kasu honetan Mikel Labak ogiko du, Imanolek Reala utzi eta gero futbolaren aldetik behintzat langabe dagoen gizona, Azpeitiarra, eta Imanol Etxeberria atezainoia izango da atezainen entrenatzailea, datu bezala, hori izango dira hiru izen ezagunenak estafean. Eta gero esan duzu, oraindik jokalari dagokienez ez dago deialdirik, baina nik pertsonalki deialdi txukuna espero dut, eta entrenatzailea eduki dezakegun honena dela esango nuke. Jagoba beti dabil Bai, dudarik gabe. Euskal mundua suspertu nahian, eta behin baino gehiagotan ere azaldu izan da ba, bertxotan eta beste hainbat jardueretan. Eta iruditzen zait pertsona moduan eta entrenatzaile moduan ba, eduki dezakun hautatzailerik onena dela. Bai, hori da, eta zoritxarrez batzuk Espainiako selekzioaren joan beharko dute, ezingo dute Euskal Selekzioaren jokatu, baina ea aldik eta deialdirik onera egiten den, kompetitiboena, eta partida ere, ba, beti lagun artekoa da, baina Euskal Selekzioak ba, partidak joaz egin behar ditu. Eta hori, ba, amaitzeko, Euskal Selekzioakin amaitzeko, bizpairu joku txoro egingo izkizut. Lehenengo hasiko gara Ara, azken partidarekin, Uruguairen kontra jokatutako partiduarekin, ea gogoratzen dezun, eta asmatu dezakezun, laguntza bizkatekin, oski ez dazulako arrapala dana delako, baina Euskal Selekzioak egun hortan atera zuen amaikakoa. hamaikakoa. Bai, esango Eh, dizut, honen arabera, ba, lau iru bat izango zela, bai, lau iru bat kutxo gara, bera, bai. atean Aitor Fernandez, naiteke? Ez, bigarren zatian atera zen, arrasateko Ez, atezaina. ara. Duela urtebete izan zen, beraz. Bai, ez esango nuke, ja, bai, 2008 lauan izan zen, ez da, bai, hala da. Gogoan Bai, dutena martxoan, 2008 martxoan. izen handiak ez zeudela ez zare hamaikako horretan eta deialdi horretan, beste selekzio batzuekin joan Ez, zirelako. atezaina gaur Atezen, egun, ligako talde batean titularra da. Julen izan daiteke, Hala akaso? da, Julen Agirrezabala, Horeretako mutila, Valentzian utzita dagoela Atletiken dik, eta Valentzian ez eta gaizkia bien jokatzen ari da. Hala da, Julen Agirrezabala izan zen. Eskuina galean Gero, Andoni Gorosabel, izan daiteke? Andoni Gorosabel ibili zen, hala da, gara hartan Alabesen, ez, Atletiken zegoen, ja, Atletiken zegoen. Ezta? Bai. Bai, ez da baiet. Bai, Zentral bezala, ba, Igor Zubeldia ez dakit izan zen bertan, ez? ez zegoen, ez, baina Gipuzkoar bat bai, eta Napar bat. Gipuzkoar bat eta Nafar bat. David Gartzia dagoeneko Arabia Ez zegoen, Saudialdean izango zen, ez? ez zegoen David Gartzia, ez, beste, lehenago jokatu zuen, aurreko partide bat esango nuke, baina hori ez, hau ez, eman da, ez zuen jokatu. Mm, Bat gaur egun mina hartuta dago, eta beste batek, Bat Aritz Elizondo des, izan daiteke, ala da, Aritz Elustondo, Aritz Gipuzkoarra, Elizondo, eta beste Nafarra. Nafarra mina hartuta dago gaur egun. Duela gutxi lesionatu zen. Mm, Osasunako jokalaria izango da, ziur aski, Ez, ez? ez, Ara, ez, ez, ez. Ezkerra, ezkerra, dola gutxi min hartu du. horreko astean, hartu zuen mina. Partio honak egiten ari zela, mina Ah, hartu zuen. bai, Jon Patxeko, Jon Patxeko, Nafarra, Baztandarra, ala da. bai. Bai,
Eta ezkerregalean nuen gogoratzen, Euskal Selekzionek jokatu zuela, baina duela pare Beraz, bat asteko saioan e- aipatu genuen bere izena. beraz ez da Juri ezkerregalean. Ez da Juri. Juri Ez, ere duela ez, pare bat aste, haien ere ez da izango. ez, aipatu genuen bere izena, duela pare bat aste. Iasin Kadamuro ez da izango, ez dut uste. Ez. Bizkaitarra da, Bizkaitarra, ezkerregalean, gaur egun bigarren mailan jokatzen ari da. bigarren mailan jokatzen ari da. Bai, utzita, kanpoko talde batetik. Utzita kanpoko talde batetik. Bai, Bigarren Gaierta mailan. jaiota 2000 urtean, ekainak 8an. Hemendik gaztea da, baina... Lesio larria eduki zuen lehengo urtean. Imanoltxo Garzia? Hala da, Imanol Garzia jokatu zuen, ezkerregalean, Genuen titular ez bezala. denuen gogoan, ez. Enuke esan, Euskal Selekzioarekin jokatu duen Nik jokalaria ere denik, baina... ez duen gogoratzen. Gero zelaierdian 3 egon ziren, Guevara izan daiteke bat. Guevara titulara jokatu zuen, hala da. Ez Guevara, barkatu, bai, Guevara. Ander Guevara, Guevara... Gasteiztarra, Turrientes ez zegoen, ez? Oraindik esango ez nuke. zegoen Turrientes, Bilbotar bat, eta Gasteiztar bat. Bilbotar bat eta Gasteiztar bat. Memoria egin behar dere Bilbotarra gogoratzeko Euskal Selekzioaren kamisetarekin. Ez du Euskal Herrian jokatzen, Ez du Euskal Herrian jokatzen Bilbotarrak. ez? Eta Gasteiztarrak bai, Gasteiztarrak Euskal talde batean jokatzen du, eta ja Besga? veteranoa da. Ba, Mikel Besga da, Besga? Mikel Besga, Gasteiztarra, Atletiken jokatzen du, baina Gasteiztarra da. Eta Gaztea kanpoan ligako dabil talde, Bilbotarra. ligako talde batean dago, eta esango nuke, inoiz ez duela jokatu profesional gisa Euskal Herriko talde batean. Ara. Ez du inoiz jokatu Euskal talde batean profesional gisa. Ez, bai, barkatu, bai, Alabesen jokatu zuen urte bat, egia da, 6 partido bakarrik, 2021, 22 denboraldian. Baina arrobia ere, Villarrealen arrobikoa da. Villarrealen arrobikoa. Ei, badios. Ez du euskara jakingo, ziur aski. Ez dut uste. Ez dut entzun nik inoiz euskaraz hitz egiten. Bueno, gaztelera ez dut entzun, ez dakit noiz entzun duten hitz egiten, baina... duela pare bat urte oso denbora aldion auki zuen. Galdutan abilen. Katalunia aldean jokatzen du. Katalunia aldean jokatzen du. Beraz, Bartzelonan ez dut uste. Espainolen ibilikoa, edo eta Gironan. Jo. Bai. Hoi zenuen ez da bururatzen, baina bai, zela erdian Atletikek ia fitxatu zuen duela 2 urte. Ikaragarrizko Bai, ez denboraldi dakit egin zuen, gero beraka da. hala da. Hoi zenuen ez zait... Bai, Iban, Iban... eta San Pierre eta Mikeloiko arrantzalearen izen berdina, abizena. Hoi hartu da. Iban Martín. Iban Martin egia da, bai. Iban Martín izan zen, eta pixka, bai, Bai, eta egia da. aurrekaldea ere nahiko gogorra atera zuen Euskal Selekzio egun hortan, Bakit, Egaleko deialdian egon zela Edu Ares. Aduares, hala da, Baina ez Ibarreko dakit. jokaria, titularra izan zen, Titular, oso ondo, titularra, hori oso beste, gogorra da. beste hegalekoa ere gaur egon Aduares ez dela bigarren mailan dago, baina ez Eibarren, beste talde batean, eta aurrelariak gola egin zuen, baina orain gaur egun atzerrian jokatzen ari da ere bai. Gaur egun atzerrian dabilen aurrelaria. Euskal Berak egin taldetan zuen gola, ibilitakoa, ez? Imaginatzen dut. Euskal talde batean ibilitakoa lehengo urtean bakarrik. Jalo. Álvaro Jalo, hala da. Bai. Berak egin zuen gola, Atletikek utzita ari da Algarafa taldean,
Eta ez da jokatzen, asko jokatzen ari, beraz hor aretik karazo badakaz, 15 milioi ordaindu zituela ez indaztu jokari honengatik. Baina bai, eta beste galean, bigarren mailan dagoen bat, Alavesen ibili zen, Realean ibili zen, lateral bezala asko jokatuta, Alabesen eta Realean ibilitakoa, lateral bezala edo eta hegalean. bai, azken urtea Granadara joan aurretik, Getafen, hasi du. Ah, Lehenengo urtean ere Getafen ibili zen. Alexola. Alexola, Donostiarra, Ba, lehen aipatu izan duzu zen, partida honetan 35.000 ikusle inguru elkartu zirela eta esan duzu ez zirela asko, baina amaikako hamaikakoa hori ikusita ikusita, ikagarrizkoa iruditu bai, zait. bai, bigarren zatian atera ziren Roberto Torres, orain Nastiken dago, garraz banago, ez da? Tarragonako Nastiken. Iaz bai, aurten ez dakit Bai, jarraitzen duen, esango nuke akaso ez ez. Iaz Roberto, bai, baina uste dut demoraldi erdia jokatu zuela eta ondoren alde egin bai, zuela. Iranen eduki Bai, zuen ere bere abentura. Ez, orain talderi gabe dago. Ikusten dute, ez talderi gabe dago, 36 urte ditu, arren jaiotako jokari naparrak. Roberto Torres atera zen bigarren zatian, Asier Villalibre, orain Racingen dagoela, Dani Gartzia, Olimpiakosen dagoela, Jon Moncayo atera zen, Osasunoko garia, Oier Zarraga, Atletiken arroiko garia, Udineseko garia. Udinesen dagoela, italianara da, Aitor Fernandez ateratzen abe atezain bezala, Urko, Espainoleko garia, Reala saldu Urko duen bera? aurten. Ez, Urko González ateratzen. Urko berak nahiko okiko zuen bere herriko taldea. Gero, Joran Olaza gazte atera zen, eta Martin Agirre Gabiria Gasteiztarra, orain Zaragozan Zaragozan dago. dabi, bai, sufritzen. Bai, joder. Ba, esango nuke, 1922ko Euskal Selekzioa, iazko baina esinto behar zela, Eta orain, ba, pare bat joku hau, pixkat azkarrago egingo ditugu, gizonezkoen Euskal Selekzioan jokatu dituzten, claro, 1980tik daude datuek, baina gehien jokatu dituzten partidak, lehenengo 10 ateratzen Lehenengo dituzun, hamarrak. pista batzuk emango dizkizut, Bat esango nuke uste dut, berrez banago, nire lehengusua den Igor Gabilondo da izango dela, zure lehengusu da? nire bigarren lehengusua. Ba, esan behar dizut, Ba ez, Igor Gabilondo ez dagoela. ez dago. Igor Gabilondo oraintxe ez detorkitzen, ez gobatzen zenbat partido dituen Euskal Selekzioarekin, baina ez, Igor Ez dago, Gabilondo ez dago beraz. ez dago. Piztinara bota eta urik ez. Ba, Lehenengo biak, kuriosidadea, Donostiarra dira. bat Xabi Prieto, izan daiteke, Proiektu lehenengoa, 14 partidorekin, 14 partido. Aritza Duriz, eta Aritza Duriz bigarren, ala da, 14 partido. bueno, lehen biak hortxe. Mikel Aranburu ez dakite ongo den lehen Mikel amarretan. Aranburu lehenengo 10etan ez dagoela esango nuke, Bai, barkatu, Mikel Aranburu, 9 partidorekin, zazpigarren postuan. 9 partidorekin, bat, bi, hiru, lau jokari daude. Hirugarren postuan, 12 partidorekin, atezain napar bat. Atezain napar bat, iraizoz. Hala da, Gorka Iraizuz, gero amaikarekin 3 jokari berdin duta, atezain bat, Gipuzkoar atezaina, Arriesgo hon daiteke? Asier Riesgo, hala da, Bai? gero, eta bi jokari ondi izandakoak, bere taldean batez ere izen asko dutenak. Batek Realen eta Atletiken jokatu zuen, besteak Atletiken soilik. Bat Gipuzkoarra, bestea Bizkaitarra. Biak erratiratuta ja. Bat Guerrero, akaso? Julen Guerrero, 11 partidurekin, eta 11 partidurekin ere bai, Gipuzkoarra esan duzu bestea. Gipuzkoarra Atletiken egindako Egoibarreko jarra. Egoibarreko jarra, Joseba Etxeberria, lehengo astean kaleratu zuten Murtziatik, entrenatzaile bezala. Beraz, hori bai.
Eta gero bederatzi partidorekin, Aranburuz gain beste 3 jokalari daude. Estiru. Azken 10 Eta urteetan jokatu duten jokalariak. Edo pixka gaixio, pixka. batemateko gai, bai, baina Gipuzkoarrak denak. Arantzabal ez dago horrez. Ez dut uste. Arantzabal urrengoa da, 8 partidorekin, Ara. hauek bederatzi dituzte. Gipuzkoarrak. Bai, Mm, Gipuzkoarrak 2 Donostiar. bat, ez dakit labaka Barkatu, izan daitekeen. Donostiarra ez, Donostia. Ez labaka urrengoan dago, Arantzabalekin 8 ere bai. Donostiarra barkarra, barkatu bat, ondo Xavier jokatu ez da bateko. horrez. Xavier Alonso Ez da ere, Madrildarra. Ez, ez. ez. Esan, Bar, errealean, barkero ez da Gipuzkoara dira, biliko hor, barkero. Jose Javier ez dabil, bat gaur egun entrenatzaile handia da. Juan Marillo izan daiteke. Ez. Oso izan zitekeen, baina Entrenatzaile handia Iraola. Andoni Iraola, ala da, Usurbildarra, Bai, Donostiarra deitu diot, baina Usurbildarra da, barkatu. bai. Aserre zurbildarrak, Hago entzuten badute. Bai, barkatu, Agirretxe barkatu jazu, eta barkatu jazu ere Xavier Mikel Errekondo, eskuolo hilari jokari handia. Hala, Iraola, eta bederatzirekin dauden beste 3 errealean jokatuta, batek Atletiken eta errealean, beste biak errealean eta kapitain handiak izandako errealean. Kapitain handiak izan dagoa errealean. Arantzabal 8 partidoekin kapitain handia izan zen, Arantzabal eta gero egon ziren 2 kapitainak esango nuke. Aranburu esan dugu, Aranburu baina lehenago... Karo, bai, Aranburu da, bai, Aranburu López Rekarte? Hala da, Idola Rekarte, bai. Bai. Hori, eta Aranburu aztuta nekola, bai. Eta bestea, Atletiken eta Realean jokatutako garia, Realaren arrobikoa, Atletikera joan zen, baina itzuli zen Realera. Itzuli zen? Ez da Lorenzo Juarros izango ez. Ez, Lorenzo Jarros, ez da. Berriz ere itzuli zen Realera. Itzuli zen Realera, eta gaur egun bigarren entrenatzaile gisa aritzen da, lehenengo mailan. Bigarren entrenatzaile zela lehen mailan. Ez. Donostiarra jokari ona izan dakoa, bai. Ondo Reala txapelduna ligara itzuli zen urtean, 2003an itzuli zen Realera. Itzuli zen Realera txapeldun ligaren. Galduta Botako nabil, dizut, nik badazu. Bai, bota. Bitxor Alkiza. Hombre, bai. Bitxor Alkiza. Arrazoi. Alkiza, eta bai. Bueno, ba hori, hau da partida gehien jokatu dituzten jokalariak. Golegien lista ere proban jarri behar zintu da, baina hori urrengo saiorako utziko dugu, zagian gehiagi luzatuko gara eta Palestinaren kontrako partida eta gero golegia gehiago egongo dira kaso, beraz, hori urrengorako utziko dugu ondo badiritzozu. Bikain, bai, ondo iruditzen zait. Ba, Euskal selekzioarekin ezakit amaitu duzun, bestela errepasatu dezakegu azken ligako jardunaldia eta datorrena, eta Bai, uste, horrekin amaitu. luz eta zabal hitz egin dugu, beraz, informazioa nahi duenak pasoberan ukiko du, eta gehiago ukiko du urrengo saioan, beraz, bai, guazen ligako errepaso azkarrarekin, eta gaurkoz nahiko. Ba, oraintxe duela ordu erdi pasatxo amaitu da ligako hamaikagarren jardunaldiko azken partida. Osasunak puntu bakarra lortu du, Etxetik Urrun, Oviedoren aurka. Egia da, Etxetik Urrun lortzen duen lehen puntua dela, baina, bueno, kontuan izanik Oviedo nola dabilen, ba, huts eta huts, eta aurreko astean aipatu genuen moduan, astelehenetan jokatzen diren partida horietan, ohikoa den emaitza. Bai, ematen du nahi eginda dagoela, baina bai, nik uste balio gutxiko puntua azkenean, Oviedo ez da bidil bat ere fin, naiz eta puntu batzuk azkenean pilatu dituen, baina horreko astean etxeko porrota eta gero,
behar zuen garaipen osasunak eta gaur eguna proposatuko, baina ez du lortu. Beraz, sailkapenaren bekaldean dago eta gauza asko hobetu beharko ditu. Atzo aldiz Alabesek garaipena lortu zuen, 2-1, oso ondo zebilen Espainol baten aurka, Boye eta Denis Suarezen golekin, eta beraz Alabes oso fin dabil, 15 punturekin 8. postuan, eta aipatu genuen moduan, nik uste dut aurten ez duela gehiegi sufrituko, eta esan bezala oso ondo zebilen Espainol baten aurka, 3 puntu gehiago etxean. Hala da, oso sendo dabilen Alabes bat, txatxoko udet oso formula aurkitzen ari da taldeak funtzionatzeko, oso argi daukatze egin nahi duen, eta atzo berez partioa zail bat zetorren Mendizorrotzan, eta aixe irabazi zuen, azkenean pixka bat sofrituta, Lukas Gorria ikusi baitzuen, eta 2-1 egin zuen Espainolek, baina oso partio serioa beste behin, eta bez, oraingoz, inork ez zuen espero ez zuen lekuan dago sailkapenean. Eta lehen mailarekin amaitzeko, larun batean derbi handia izan genuen Anoetan, Reala gailendu zen azkeneko unean Gorrotxategiren golarekin 3-2, Sergio Franciscoren taldeak 2 garaipen jarraian 3 kopakoarekin, eta bueno, behar zituen puntuak pilatzen ari da, eta Bilbo aldiz, kontrako dinamikan ez, aste honetan Txapeldunen liga daukate Ernesto Valderderen mutilek, ea Newcastleen aurka ze emaitza lortzen duten, baina dinamika nahiko desberdin. Bai, Reala Matiz badiduri gora dijoala pixkanaka, eta Atletik kontrako noranzkoan, partida, boixkat derbi bat ez dik espero dezuna izan zen, joko aldetik gauza hondirik ez, baina golak egon ziren, aukerak ere ez gehiagi, baina bueno, emozioa egon zen, erritmoa ere egon zen partio batzuetan, baina azkenean norbaitek merezi izan bazuen irabaztea hasieratik Reala izan zen, gehiago saiatu zen, gehiago eskaini zuen, eta azkenean naiz eta sufrituta eta azken minutuko golarekin, 3-2 eta 3 puntuak Donostian gelditu ziren. Atletik 8 urte Anoeten ez duela irabazten. Datua hortxe, eta goazen Hego Euskal Herriko bigarren mailako taldeekin amaitzera. Eibarren kasuan 3-1 galdu zuen Almeriaren aurka, eta kontuz beko postuetatik oso gertu dagoeneko, jetxira postuetatik 2 puntutara soilik Eibarreko taldea, eta Sansek aldiz 1-0 galdu zuen Santanderreko Racingen aurka, eta beko postuetan jarraitzen du, baina gogora ezagun eta aipatu moduan, asteazken honetan, Babarrun janaren ondorioz jokatu ez zuten partida hori dutela, asteazkenean Hueskaren aurka, 8etan, eta, bueno, garaipen bat lortuz gero, 12 punturekin jarri daitezke, Eibarrek dituen 13 puntu horietatik, puntu bakarra. Beraz, ikusiko dugu ea lortzen duten Antsotegiren potroek, baina behintzat hortxe, asteazkenean partida. Ipar Euskal Herriarekin amaituko dugu, ondo badaritzozu. Abiron Baione taldeak nazional bigarren mailan ikaragarrizko garaipena lortu zuen larun batean. Huts eta bira zen hasi zen, eta bazirudien oso partida erraxa izango zela, baina jokalari bat gutxiago egin geratu zen, bigarren zatian 80. minutuan 2-2 iritsi zen markagailuan, eta jokalari bat gutxiago zuelarik, 85. minutuan 2-3 sartu, eta garaipena lortu zuen, eta hortxe dabil, 5. postuan, 17 punturekin, La Roche dago lehen postuan 19rekin, baina, bueno, Bordeleko Bordeaux taldearekin, Girondins taldearekin berdinduta, eta, bueno, paper, edo behintzat denboraldi oso txukuna egiten Baionako taldea. Eta aldiz, Angeluko Jenets taldeak, 3. nazional mailan, pena da, baina oso bola ona zuen arren, kasu honetan etxean Pauren bigarren taldearen aurka 1-2 porrota jaso zuen, eta oraindik ere nahiko postu honean dago, goiko postuetan, baina bueno, porrotaren ondoren esan bezala etxean ezin izan dituen 3 puntu horiek lortu. Oso azkarla bukatzeko, ondo badituzu
datorren jardunaldi hau barkatu errepasatu dezakegu, Euskal taldeen kasuan, eta gaur lehen aldiz, asteburuko partida bat gomendatu dezakegu, ikusleek ere gozatu dezaten gure gomendioekin. Mhm. Bai, banik, naiz gehiagi erriskatuko, baina Austrialekoa gomendatuko dizut, Elche eta Realaren artekoa. Denboraldia oso ondo hasi duen Elche bat, Eder Sarabia Bilbotarraren eskutik, igo berria den talde bat. Gauzak oso serio eta ondo egiten ditu, laulobiko formazio batekin, eta Reala, geroz eta hobeto xio dago, geroz eta konfiantza gehiagoarekin, orduan nik partio oso irekia espero dut, eta oso partio entretener izan daiteke iruditzen zait, ze bi taldek eguna alima dukate futbolean soberan jokatu dezaketela erakutsi dute. Bikain, gaurkoan nire gomendioa asteburu honetarako bigarren federazioko partida bat izango da, bigarren federazioko bigarren taldean jokatzen duten Sestao River eta Logroñesen arteko partidua. Sestaoko taldea 3. postuan dabil, playoff postutan, eta aldiz Logroñes, Unión Deportiva Logroñes, kasu honetan 5. postuan, playoff postuetan 16 punturekin. Beraz, partida igandean jokatuko da, 5:00 Las Llanasen, beti gustatzen zaizkigun estadio horietakoa, eta aipatu genuen Euskal Herri mailan ere dagoen handienetako bat dela. Beraz, hortzen ere gomendioa, lokatzartean, igandean 5:00 Sestao Unión Deportiva Logroñés. Ederki, amaitzeko nire esan beraukat bihar azaroak 4 Espainiako errege koparen zozketa dagoela. Abendu arte ez da jokatuko partida, baina biharra izango da zozketa, eta, Getxo Kalabesen kontra derbian galdu zuen, Mutilberak Zaragozaren kontra galdu zuen, eta sorpresa Arena Sekagian Pajaritosen Numanciaren kontra 3-0 galdu zuela, baina beste Euskal Bat taldeak sorpresarik gabe, hurrengo fasean izango dira. Beraz, zozketan bihar zer jasotzen den. Bikain, nahiko programa txukuna geratu zaigula esango nuke gaurkoan, Jose Mari. Lehen Txukuna, aldiz, zabala, informazio dut eta, beraz, bai. lehen aldiz ordu txikitan egin dugu, ia gaueko 12ak dira, eta nola ez, bihar lanera joatea tokatzen zaigu, baina, lehen ordutegi aldaketa hau izan da, esango nuke ez dela gaizkia dela, eta beraz, beti bezala, eskerronak ona iritsi zareten guzti-guztioi, eta bereziki Bulgaria aldera, bidaiatzen ari zareten kamioi gidari guzti horiei. Hala, besarkada bat, gure bakizu. Jendearen babesa asko eskartuko dugu beti, eta esan beharra dago orain ez ustekorik ezean, datorren 2 asteetan ez dagula saiorik izango, ni nire aurpegi guztiekin oporretara baini joa, baina itzuliko gara. Zu zalantzarik ez izan. Bai, bitartean saiatuko gara sare sozialetan aktibitate pixkat mantentzen, baina aipatu duzun moduan datorren 2 asteetan ez da saiorik izango, baina, aprobetxatu, saio guztiak entzunez baituzu, aurreko saioak ere entzuteko, eta esan bezala, Google Aster itzuliko gara, askoz ere historia gehiagorekin. Hori da, bitartean txintxo izan, eta gaiztakeri gutxi egin, badakizu. Beti bezala, ondo esanak gogoan hartu, eta gaizki esanak kasu honetan asko izango dira segurazki barkatu, eta beraz, hemendik 3 aste barru itzuliko gara. Jose Mari, beti bezala, plazer bat, eskerrik asko, eta gabona izan. Hurrengo arte Josu, eta gabon pasa. Agur, agur. Baloiaren atzetik doaz 22, jokaldi bikainak da 11 opari. Futbolaren munduan kontu zaru gari, ez gara jarda ezagun bertain jokalari.